Gure usteak ez dira inoiz kentzen, ze lehen azalduan moduan bermeak ez dira unekoak inoiz, ezta? Baina nik hau bai azpimarratu nahiko nuke sailburuak esan duen moduan elkarlana, instituzioen arteko elkarlana, auzokidek egon dira, hor badaukagu antolatuta batzorde berezi bat horretarako, eta elkarlan horren fruituak hemen daude. Hirugarren fasearen garapenaren barruan zaudez gaude murgilduta, egin dira ja Salzidun eta Neguriko lehenengo bi fase horiek. Fase hauen garapena aurrea doan bitartean, ikusten dugu segurtasunaren aldetik irabazten ari garela, eta auzokidek ikusten ari dira segurtasun hori gehitu egin dela, egindako obren arabera, baina jarraituko dugu fase aurrera dijoa eta hurrengoa, hain zuzen ere Fadurako ingurun horretan egin behar dena ere ja esleitzeko fasean dago. Beraz, proiektua aurrera dago eta azken batean Getxorentzako hain importantea zen erronka honi aurre egiteko baliabideak eta konpromisoak hor daude egiten, ekintzak dira, ikusten ari da eta aurrera goaz. Eta ni amaitu nahiko nuke sailburuak esan duen moduan ere eskerrak ematen auzokidei. Jakin badakigu obrak egitea molestiak dakartzela, eta jakin badakigu azken batean esparru urbano honen barruan obrak egitea, eragina daukala auzokideen eguneroko bizimoduan, baina nik bai eskertu nahi nuke euren pazientzia eta azpimarratu beharrezkoa direla obrak azken batean segurtasunez hitz egiten ari garelako, ezta.